Donostiako udaleko euskara zerbitzuak urteak daramatza euskararen erabilera sustatu nahian, hiriko ostalaritza eta merkataritzan. Merkataritza eta ostalaritzan ere euskaraz egitasmoaren bitartez. Egitasmo honen baitan beste urrats bat eman du eta erraza da proiektu pilotua aurkeztu du. Egunon, zer moduz, esateak ez du inodako zailtasunik. Jarrera kontua da. Jarrera funtsezkoa da. Hori daukadanari, baliabideak emango dizkiogu, egunean bi hitz ikastea edonoren esku dagoelako. Horretan lagunduko diegu egitasmoan parte hartu nahi duten tabernetako zerbitzariei. Horrela, 3 hilabeteren buruan 200 bat hitz edo esamolde ikasiak izango dituzte. Eta zerbitzari eta bezeroen arteko oinarrizko elkarrizketak euskeraz bideratzeko gai izango dira. Horretarako, hemen ikusten dezuten, hiztegi bat eta egutegi bat emango diegu. Baita eskuorria eta tedazko poltsa bana ere. Proiektua abian jarriko da parte zaharreko jatetxetan eta tabernetan martxoaren bukaeran eta 3 hilabetez luzatuko da. Euskara ez dakiten zerbitzari zein langilei zuzendua egongo da proiektu pilotua. Parte zaharreko ilazki eta legazpi 6 euskaltegiek unitate didaktiko berria prestatu dute euskara zerbitzuarekin elkarlanean. Eta sekula ez da lortu ostalaritzakoekin gauza bera egiterik. Eta horri bueltaka ari ginela sortu zen ideia hau. Eta azken batean beti esaten duguna, hemen administrazioak edo erakundeek eta euskalgintzak eskuz eskulan egin behar dugu, eta guk behar dugu euskaltegien jakituria eta duten prestakuntza didaktiko hori guztia, eta behar bada euskaltegiek behar dute kasu honetan euskara zerbitzuaren laguntza beste modu bateko bezeroak edo euskaltegira astean behin edo bitan edo 3 joango ez diren bezero hoiengana iristeko. Erronkan parte hartu nahi duten establezimenduek izena eman beharko dute eta gauza bera egin beharko dute proiektuan parte hartu nahi duten zerbitzariek ere. Behin izena eman da parte hartzaileek hitz guztiak biltzen dituen euskarria jasoko dute eta apirilaren 23an hasiko dira denak batera hitzak ikasten. 15ean behin ikasitakoari buruzko galdera sorta motz bat erantzun beharko dute. Ilusio handiarekin jarri dugu martxan, azken batean programa zabal baten osagarri bat gehiago izatea nahi duguna, eta nik batez ere momentu honetan edo gero edo elkarrizketa hau ikusten ari diren edo ikusiko duten bezeroak animatuko nituzke batez ere. Hemen ikusten danean oso errez identifikatuko dira tabernak, hemen aurkeztu dan materiala nunbaiten jarrita izatea nahi dugulako eta egunean ikasten den esalditxo hori nunbaiten azaltzea, hori ikusten dutenean saiatu irribarre batekin euskeraz egiten zerbitzariari. Hemen izaten duen harreraren arabera eta beste auzo batzutatik etorri litezken, espero dezagun etorriko diren eskarien arabera, plangintza bat egingo luke euskara zerbitzuak, merkataritza eta ostalaritzan ere euskaraz programarekin egin duen bezala, auzoz auzo joan zenbat taberna bisitak egin, eta orain parte zarrerako ikusten dugun eskaintza hau gainerako auzoetara ere zabaltzeko. Egitasmoan parte hartuko duten langileei ikasten ari naiz esaldia duen txapa eramateko aukera emango zaie. Horrela, bezero euskaldunek jakin ahal izango dute zerbitzaria euskara ikasteko ahaleginak egiten ari dela.